para ya, eskuma, ya, eskuma. Ja, irtera ona, utzi, 20, para, ya, eskuma, eskerra, 3, lau, menos, media, gutxiago, para. Eskerra, bai, lau, menos, 2, para ya, eskerra, 2, menos, utzi, para, rasante, 3, menos, ala, eskuma, 2, menos, eta utzi, eta... Carrera ona, venga, bihar arte. Garbizalea gara. Ze hostia. Zatzaizki. Natzaio, polizia linguistikoa. Polizer? Lasterketa ikusi dugu. Eta entzun. Ba, oso ondo. Ondo? Euskalduna izateaz eta lasterketetan euskara erabiltzea zarro zeundela esan zenuen elkarrizketa batean. Eta harro nago. Balotxa sentitu beharko zenuke. Para, rasante, mala, 3, para dena zuzen, para dena listo, eskuma, listo, ja. Ze euskera mordoio da hori. Hori gure jerga da. Hau, ETV baten ematen dute. Gazteek ikusten dute, umeek ikusten dute. Ze esenplu izango zara zu beraientzat. Ze nahi dezu egitea, Azkar hitz egin behar dugu, gainera asesorea naiz. Laguntzailea. Bueno, bada, nadalakoa. ETV baten. Kar lasterketak emititzen jarraitzea nahi baldin baduzu, ikastaro trinko bat egin beharko duzu. Entrenatu beharra daukat, ezin dut. Entrenatzen Zatoz dago. gurekin. Nora, ezin dut. Ezin dudala, joder. Aber, okupatuta nago! Lanpetuta! Dios! Abagunea duzunean eskumalderak gintzen iezaioke, harik eta biadura nabarmen gutxituz ezkerraldera, bira dezagun arte. Laugarrenera jetxi zintezkela eskani ezazuke. Eskerreruntza azkar letorkiguke ez bazenio, aztelere gaiuari sakatuko. Ba! Ze hostia esaten ari zara. Esplikatu bidea, joder. Azkar, zeren eta atzekoak urbil baita raizkiguke. Raizkigukete, ze hostia da hori. Bai, barkatea, bero. Okertu naiz, Zinderraizkioken. Hala? Joder, urrego kurba zer da, eskerra a la eskuma. Ez, gara matzaizkizuek. Eskerra a la eskuma! Eta honen bestez amaitu da lasterketa euskal pilotoentzat. Nori nork subjuntibo trinkoan dudamudak egon badira ere, orokorrean esan dezakegu euskararen mailak gora egin duela. Aste honetako entrenamenduek euren fruitua eman dutela argi dago. Segi bide horretatik eta gogoratu. Kirolean ere, euskeraz. Juha!